No zinete! Arratsaldeon, ongi etorri, trafiko saileko garraio kudeaketarako zentrura. Trafiko zalantzak argitu eta gidarien arteko arazoei irtenbideak ematen saiatzen den zentrura. Idiazabalgo Mari Josek larrituta deitu digu, bere senar, Jose Joakinek gidatzeko karnetaren puntu guztiak galdu dituelako. Eta irtenbide bitxia asmatu omen du Tolosako perira joateko. Bizilagunek ze esango ote duten kezka du, Mari Jose, klaro. Ze esango jendiak. Betiko baldeira. Senarraren inventua bat ere normala ez baita. Izane, taxiz joaten alda Jose Joakin perira. Autoestop egiten. Ikus dezagun, zein den Jose Joakinen garraio bide berria puntuak galdu eta gero. Tira, claro, normalare, ez da dena esan behar bada, normala, ez da, baina hori bai, gasolinan asko ahorratuko du Jose Joakinek. Gaina autostop egiten, auskalo, zen maltzur, zikinekin egin dezakezun topo, txerriarekin berriz asko zere seguruagoa da, alde batetik bestera ibiltzia. Ta txerrioi etzaile egitegu behar pasau behar. Ta oso garrantzitsua, bide bazterreko radarren argazkiek ezin izaten dituzte harrapatu. Claro, txerriek ez baita ramate, matrikulik. Hortxe dugu, Jose Joakin. Rigoleto Urdangaren gainean ikastegitarako bidean lasai asko, 20 edo 30 por horan. Rigoleto 4x4 Urdanga da eta deskapotablia gainera. Baina kontua da Jose Joakinen emaztea oso asarre dagoela bere senarraren jokabidearekin. Hoixe, zeatik, astero Tolosako perira joaten dela esaten dio Jose Joakinen emazteri, baina ez. Aurreko batian, Mari Josek legorretako ontza putetxeko parkinean ikusi zuen txerria. Rigoleto! Ontzako parkinean farola bati lotuta. Ai, Jose Joakin eta Urdangak. Jose Joakin. Gauza bat da, Rigoleto izeneko txerri baten gainean ibiltzia. Eta beste gauza bat, erabat diferentea, Esberlana izeneko rusa baten gainean ibiltzia. Ez alde guzte. Bien, hauxe putetxetan dabilen Jose Joakinentzako mezua bere emaztearen partez. Jose Joakin, izerra izpa, lotxagabia, desgraziatu ba, inutin kakauete pitozikina, dazkagen kilker barrabil beltz txiki hoiek, patata txuritzeko kutsilloekin moztu, txiki, da Bulgariako txerriek ere, elituzkete jango kadukauteko txerri janakin astuta de dio. Ia iznazkantiak. Uzki pelele eta mondongo buru galanta. Irezakila nonbaiten sartu nahi baek, Jose Joakinatu ondo. Sartuzak aragi bigatu egiteko makinan, nekauen sandiero. Da suerte pixka batekin, arkaguso bat asetzeko moduko hamburguesateako egite dio. Tofu! Hurrengoan, sexuan nahi baek, Jose Joakin, eskatu jok ire Andrian amantiai. Horrek, ire Andria eta herriko ire kintako guztik asertzeko mangera zekak eta horrek bai, Jose Joakin. Hola, mangera. Da ez nirea bezalako lasto txurtena. Buru trailera, hasta osto belarri babua, Jose Joakin, me cauen ta segunda mano neositeko ire agineteko enpaste guztik, me cauen. Lasai, Jose Mien, lasai. Onaino, trafiko saileko garraio kudeak eta zentruak, Jose Joakinen emaztearen partez, Jose Joakinentzako mezua. Eskerrik asko. Eta besterik gabe, badakizue, trafikoaren inguruko arazo edo zalantzaren bat baduzue deitu lasai asko, eta erantzuntzea atza eta zuzena jasoko duzue. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerra